Zenbat buru hauste ematen dizkigun gorputza zaintzeak. Negozio handia ere badago horren atzean eta zenbait kasutan baita trastornoak ere. Kontu egin behar da, mendebaldeko gizartean 3 emakumetik bat ez dela gustura sentitzen bere gorputzarekin. Eta gizonen artean berriz 4tik bat. Gure gorputzarekin gustura ez egoteak gainera zenbaitetan, gaixotasun ere bihur liteke edo trastorno behintzat bai. Fisikoak garrantzi handia du gaur egungo gizartean, kezka inturri handia da, eta hori, Eusko Ikaskuntzak garbi ikusi du Aitziber Salinas, kaixo egunon. Kaixo egunon. Garbi ikusi duzue interneteko erabiltzaileen artean izugarri kontsultatutako gaietako bat izan delako, ezta? Hori da, Eusko Ikaskuntzaren webgunean eta orduen artikulu bilduma guzti horren artean kontsulta gehien jaso duena da gure irudiaz dugun pertzepzioari buruz idatzitako ikerketa zientifiko bat azken finean. Eta ez da bakarrik nola argaldu 10 egunetan edo nola, ez benetan dugun pertzepzio horrek ere eta horri buruz egindako ikerketak badirudi interesa pizten duela. Ze ikuspegi daukagun guk geure gorputzaz, ez? Eta horrek dituen eragin guzti horiek. Osasun zientzien kuadernoan argitaratutako artikulu bat izan da, asko kontsultatu den hoietako bat, egileak aipatuko ditugu? Susana Rodríguez, Soledad Cruz eta Carmele Salaberria izan dira. Gorputz irudi negatiboari lotutako arazoak argi eta labur azaltzen dituena, hori da. Nolabait esateko. Kasu honetan gurekin Carmele Salaberria dugu, psikologia klinikoan doktorea. Egunon. Egunon. Ongi etorria Maraunera. Eskerrik asko. Bueno, gertaliteke edertasunaren ereduetatik urruntzen diren pertsonak ondo sentitzea, eta alderantziz edertasunak agintzen dituen kanon hoietan, edo kanon hoiek betetzen dituen pertsona berriz, ez gustura egotea bere gorputzarekin, ezta? Pixkat hori da zuek neurtu duzuena, horrek zer ondori ekartzen dituen, zer egin diteken hori pixka sendatzeko, eta ez, Carmele? Bai, gorputzaren inguruan 3 kontzeptu edo bereiztu ditzazkegu. Bata da, gorputzaren pertzepzioa edo alde batetik kanpo itxura, ez? Deitzen dena. Beste alde batetik da gorputz irudia, eta hori da gure buruan, gure gogamenean daukagun gure gorputzaren alde batetik alderdi pertzeptiboak, zenbat neurtzen duen fina, handiagoa, zati batzuk, txikiagoak, eta beste alde batetik alderdi kognitiboak eta emozionalak. Hau da, ze puntutaraino gustatzen zaigun eta abar. Orduan badaukagu kanpo itxura, badaukagu gorputz irudia, eta gero dago beste kontzeptu bat dela edertasuna, pertsona eder bat edo. Subjetiboena azkena izango litzateke, segurazki. Bueno, subjetiboena edo gizarteak determinatzen du askotan, determinatu ez dakit, baina eragindu bai, ze puntutaraino pertsona bat ederra den edo ez. Ederra fisikoki, beste gauza bat da, pertsonalki. Hori da, ez. Kanpoa eta barrua izango lirateken, ez? Bai. Eta nola iristen da bat, eder izan edo kanonak guztiz bete, eta irudi guztiz negatiboa izatera? Bueno, hor faktore desberdina daude. Alde batetik, badaude faktore sozial eta kulturalak. Hau da, ze puntutaraino, pertsona bat sartzen den kanon hoien barruan edo ez. Beste alde batetik badaude faktore familiarrak. Hau da, ze puntutaraino, gure garapenaren historian, gure familian bizi izan ditugu ze eredu fisikoak dauden, ze puntutaraino kezkatuak dauden gure gurasoak edo guri zaindu dizkigutena, gure gertukoak bere gorputzaren inguruan, elikaduraren inguruan, dieten inguruan, zaharra edo gaztea garenaren inguruan, hori da beste faktore bat. Beste batzuk dira norbera. Norberaren autoestima, norberaren autokontzeptua, norberaren perfekzionismoa eta kontrolaren nahia, eta nola enkajatzen duen guzti horrek, gero gure gizarteak eskatzen dizkiguten gauzen aurrean. Eta gero badaude baita ere, batzutan, pertsona baten gorputza biologikoki, igual desbideratu egiten da, kanonak edo gizarteak ohizkoenak normaltzat konsideratzen duen bide horretatik. Bigorexia da hori?
Ez. Bigorexia da pertsona batez ere gizonak, oso kezkatuak eta kezka hori da irrazionala eta beraiei min egiten die eta sufrimendua sortarazten die. Bigorexia da gorputz gihartsu bat, muskulosoa edukitzearen beharra. Ia obsesioa. Bai, eta kezka, hau da, gorputzarekiko kezkak dira nahiko normalak. Hau da, nahiko normalizatuak daude. Beste gauza bada kezka hori ze puntutaraino den normala eta ze puntutaraino den patologikoa. Ja. Patologikoa izaten da, gehiegizkoa denean, sufrimendua sortarazten duenean, gure burua beti eta egunero etengabe horri buruz kezkatzen gaituenean, horren inguruan jokabide desegokiak eta osasuntsuak ez direnak egiten direnean. Lehenik aipatu dut anorexia eta bulimia eta horrelakoak, baina ez gara hontaz bakarrik hizketan ari. Hoiek ere bai, ez? Trastorno hoiek ere bai hor egongo lirateke, ez? Gorputz irudi negatibo baten inguruan badaude elikadura nahasteak, anorexia, bulimia, loditasuna, badago beste nahaste bat dismorfia deitzen dena edo nahaste dismorfofobikoa, eta hori da gure gorputzako defektu kakotxetartean edo akats baten inguruan pertsona batek zentratzen du bere bizitza osoa. Sugurra, belarriak, eta, gerta daiteke, bai, sugurra handi bat izatea edo belarria pixka bat irekiak egotea, baina igual ez da inbesterainoko, eta ez da inbeste pertsibitzen kanpotik, baina pertsona horrentzat, kezka hori bihurtzen da bere bizitzako gauza importante bat, eta galerazten dizkio harreman pertsonalak, galerazten dio besteekin lasai egotea, eta hori da nahaste dismorfikoa edo dismorfofobia deitzen dena. Eta hori zehazki gorputz gihartsuaren inguruan zentratzen denean, orduan deitze zaio dismorfia muskular edo bigorexia. Eta, Karmele, zirugiak adibidez hori konponduko luke. Guk obsesio bat izan sudurrarekin adibidez, eta hori gure gustura jarri ezkero, konpontzen da arazoa? Kasu batzutan bai, baina beste batzutan ez. Esan nahi dut, badaude pertsonak fizikoki ebakuntza bat egin, eta, akats hori konpondu eta nahikoa dutenak, baina badaude beste batzuk akats hori konpondu eta beste batea saltatzen dutenak, edo egiten dituzten eskakizunak akats hori, komila tartean, akats hori konpontzeko gehiegizkoak direnak, irrealak direnak, eta orduan behin hori, ebakuntza hori egin ondoren, ez da bukatzen, eta jarraitu egiten dute. Perfekzio hori ez dute lortzen. Hori da. Beti dago gaizki. Bai. Hor norbera nolakoa den ere izango da, ez? Edo horrek izango du eragina, ez? Autoestima kontuak eta esan nahi dut, ez? Nolako segurantza daukan bere buruarekin, eta, ez? Autoestima ze puntutaraino kontrola behar duen, bere harreman pertsonaletan, dana kontrolatuta egon behar duen, ze puntutaraino egokitu behar den pertsona hori besteen eskakizunen menpe, hau da sozialki, identitatea baita ere, nola definitzen duen, gauza de, baita ere adolescentzian adibidez garaizail bat dela, hor nola baita ere inseguridadeak sortzen dira batetik gorputza asko aldatzen delako, eta orduan batek berriro aurkitu behar du bere nia, bere gorputz berri hortan. Baina baita ere inseguridadeak normalak izaten direnak, jende batzuk saiatzen dira inseguridade hori gainditzen gorputz perfecto bat lortu nahian. Eta hor, hori lortzen balima duten, nola baitere horrek emango lieke beraiei seguridade hori. Erreala? Hombre, ez. Gorputz perfektua gainera... Ez da existitzen. Hori da, perfektorik apenas dagoen ezer eta gorputzik ere ez, ezta? Edo zuretzat perfektua dena niretzat agian, ezta? Edo alderantziz, ez? Eta historikoki eta kultura desberdinetan ere bai, gorputza kanon perfekto horiek aldatzen jun izan dira. Baina badago eredu bat, ezta? Gizarteak sortzen du telebistako aurkezle asko ikustea besterik ez dago, edo kate batzuk, edo modeloak, edo eredu bat badago. Eredu bat badago, edo behintzat badago modua ikusteko zenbateraino hurbiltzen zaren edo urruntzen eredu horretatik, ez? Edo operatutako horiek askotan oso antzekoak dira, ez dagoen besteko diferentziarik.
Bai, eredu, hau da, sozialki eta kulturalki eredu batzuk saldu nahi direla, hori horrela da. Eta gainera, negozio bat da, horren inguruan gainera da, negozio bat inoiz bukatzen ez dena. Zaika nola, etengabe simurtuko gean, eta gainera gauzak zintzilikatuko diren gure gorputzean, ba hori da inoiz bukatzen ez den negozio bat. Bereziki oso zurruna eta gogorra emakumeentzat. Bai. Bereziki. Gehiago eskatzen zaie, ez? Bai. Eta lehen ere esaten genuen, ez? Datuek horrela diote, gainera, ez? Bai, elikadura nahasteen barruan, anorexia eta bulimiaren barruan, 10 gaixoetatik bat eta gizona. 9 emakumeak dira. Bai. Dismorfofobia muskularraren edo bigorexiaren kasuan hor gizon gehiago dago. Beraientzat ere hor badago diktadura bat ere, bai, Gorputz argala, baina aldi berean gihartsua. Bai. Indarra, beste ezaugarri batzuk. Baina emakumen ganako presioa handiagoa da. Eta adibidez, atentzioa deitu zidan atzo hauteskundeen inguruan Madrideko Esperanza Agirre eta Manuela Carmona. Bai. Horren inguruan Alemaniako izparringi periodiko batek esaten zuen 2 abuelitas disputan. Hori nik uste dut, ez luketela inoiz esango bi gizonen inguruan, aunque fueran abuelitos también. Ja. Adin berea izan arren. Hori da. Esan nahi dut, hor presioa handiagoa da. Bai, badira, lehen esan duguna, ez? Diferente eta gauza desberdinak eskatzen zaizkiela batean eta bestean. Eta kontrara, Karmele, alegia, irudi fisiko zoragarri edo kanona primeran betetzen duen horiei ezaugarri batzuk jartzea? Bai, a ber... Inteligentzia edo... Noski baietz. Ez da bakarrik argaltasuna edo edertasun kanoniko hori, baizik eta badaude baita ere norberaren autokontrola. Zuk zure gorputza kontrolatzen balima dezu, horrek esan nahi du zure burua kontrolatzen dezula, adimentsuagoa izan zaitezkela, nola baitere borondate gehiago daukazula, zatikan kontrolatzen balima dezu, tienes, komila tartean, más fuerza de voluntad, osea, gaitasun gehiago dituzu. Eta horrek suposatzen du, kanon horren barruan sartzen ez direnei, ezaugarri psikologiko negatiboagoak ezartzen zaizkiela. Eta horrelako trastornoak agertzen direnean, sendabidea zein izan liteke? Psikologikoa, laguntza psikologikoa, beti? Gehienetan bai. Ez da erresa, Esan nahi dut, bai elikadura nahasteetan, bai dismorfofobian, ez da erresa pertsona batek bere kabuz laguntza eskatzea. Esan nahi dut, hori izaten da... Arazoaz jabetu ere igual ez delako egiten, ez? Eta konturatzen arazoa daukala. Ze puntutaraino, kezka hori iristen ari den, irrazionala izatera, eta ze puntutaraino sufrimendua sortarazten dion bere bizitzan. Orduan, lehenengo pausua izaten da, lehenengo kontzientea izatea, eta hori batzutan ez da erresa izaten, beraz motivazioa lantzea. Beste alde batetik, kontutan hartu behar da, tratamendu psikologiko batean, guk ez degula gorputza aldatzen, gorputz fisikoa. Gure lana da, gorputz irudiari buruz lan egitea, hau da, osagai pertzeptiboak, osagai emozionalak, eta aldagai kognitiboekin lan egiten dugu eta motoreak baita ere, hau da, nola jokatzen duen pertsona bate bere gorputzarekin. Eta gero, gorputz irudi negatibo horren inguruan dauden beste aldagai psikologiko hoiekin ere bai. Perfekzionismoa, autokontrol zorrotza, norbere buruaren autoestima nundik eta nola lortu, eta abar. Orduan ez da erresa, baina, posible bada. Hau ikerketa hau egin duzue, ez bakarrik gure ingurura begira. Zabalagoa da, ezta? Eta... Artikulu hau, lan hau zehazki izan da lan teoriko bat. Gero hemendikan sortu izan dira beste lan batzuk kasu kliniko batzuk, beste batzuk ikerketak elikadura arazoen inguruan eta nerabeekin, eta abar. Baina, bistakoa da ikusi zenutela arazoa bat zegoela, hau egin duzuen erako, ez? Edo nondik sortu zitzaizuen, Karmele, hau lantzeko, gai hau lantzeko? Elikadura nahasteak, adibidez, nik psikologia ikasi nuenean apenas ikusten genituen. Baina 80. hamarkadan adibidez, hor elikadura nahasteen prevalentzia eta inzidentzia asko igotzen da.
Eta hor, beste toki batzuetan, Europan eta beste toki batzuetan ikusi zutena zen adibidez, elikadura nahasteen tratamenduaren porrota edo frakasoaren aldagai importante bat zela gorputz irudi negatibo bat izatea. Zenbat eta gorputz irudia negatiboagoa izan, ordun eta bererortze tasa handiagoak izaten dira, eta tratamendu psikologikoen ondorioak negatiboagoak dira. Osea, frakaso gehiago dago. Orduan, zenbat eta distorsionatuagoa egon gorputz irudia, ordun eta emaitz terapeutiko okerragoak dira. Lortzen eta dira. Hori ez? Hori nola landu. Eta hori nola landu. Hortik abiatu zen. Eta udarara begira, zerbait egin dezakegu, Karmele, ze badator, bikin operazioa, dietak... Zerre, bueno, labur, 15 egunetan ezin da zer egin. Baina nik uste dut importantea dela gauza bat dela osasuna, eta beste gauza bat dela edertasuna. Ze gertatzen da gu bizi garela gizarte azkar batean, eta bestei ezagutzeko denbora behar dugu, eta pertsona oso ederrak daude kanonetik kanpo. Oso ondo, horrela bukatuko dugu amabiak puntu-puntuan. Karmele Salaberria, eskerrik asko. Zuei. Eta Itziber Salinas, horrengora arte, agur.